Aurreko astean ariketa fisikoa hiriko naturgunetan ekintza aurkeztu genizuen, eta Kristinanea parkerako prestatutako ibilbidearen eskuorria eskuratzeko aukera izan zenuten gure web-orrian. Gaurtik aurrera, Urgulerako prestatutako ibilbidea eta ariketa mota ezberdinak ikusteko aukera izango duzue esku orri berri honetan. Esku orrian, ariketaz gain, Urguleko informazio bitxia topatuko dugu ere, mendia hobeto ezagutu dezagun. Animatu zaitezte gure hiriko naturguneak beste era batean disfrutatzera.